Kaixo egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan Fermin Artola elkarrizketatuko dugu, Zaporeak elkarteko kidea. Beraz, pasa gaitezen orain gaurko edukiekin. Ikus ditzagun orain gaurko efemerideak. Gaurko egun berean, 1889an Parisen Eiffel dorrea inauguratu zuten. 1939ko martxoaren 31an, Espainian, Gerra Zibilaren esparruan, matxinatutako bandoak azken hiri errepublikarrak okupatu zituen. Almeria, Murtzia eta Cartagena. 1997an, gaurko egunean, Uhartearak hilgo tren geltokian gertatutako tren istripu batean, 18 hildako eta 100 zauritu eragin ziren. 1990ko martxoaren 31an, Silvio Rodríguez kantautere kubatarrak 75.000 pertsonentzako kontzertua eskaini zuen Txileko Santiagoko Estadio Nazionalean. 17 urtez, Pinocheten diktadurarengatik herrialdean sartzea debekatuta izan ondoren. Ikus ditzagun orain gaurko lerroburuak. Bat A errepideko lanak eta Oronozeko, lanbide heziketako zentro berria Nafarroko gobernuak baztan bidasoan dituen lehentasun nagusiak. 161 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean. Ostegun honetan sartuko dira indarrean Osasun Departamentuak koronavirusari aurre egiteko iragarritako azken neurriak. Osasun Departamentuak Refenatik Foren Zaharrera Mutiloara aldatu du COVID-aren operatiboa. Iruñeko udalak Pamplon UP deskontu bonuen beste edizio bat abiatu du saltokiak eta ostalaritza eta zerbitzu negozioak atxikitzeko epea irekitzearekin batera. Auza mendian astelenetik piztutako suteak 200 hektarea erreditu. Lurra azpian erakusketak Nafarroan 1936ko kolpe militarraren ondoren eraildakoen 40 familikiden testigantzak bildu ditu. Bertizko Jaurerriko Parke Naturalak bidezidorren sarea zabalduko du berriro. Pasa gaitezen orain gaurko egunkarien azalak ikustera. Diario de Noticiasen arabera, arrisku handiko egoeraren ondorioz, ostalaritzako barrualdea ixteko abal judiziala eskaini da. Azken 2 asteetako ospitalaratzeak bikoiztu egin dira, eta 75 urtetik gorakoen kopuruak gora egiten jarraitzen du. Bestalde, osasungintzak COVID-aren aurkako gudarako egoitza berria ezarri du, Refenatik Mutilbara mugituz. Gainera, oraindik aurrera hondartzetan, igerilekuetan, eremu publikoan eta aire zabaleko eremuetan maskarak nahitaez erabili beharko dira, baita urrutitik ere. Bestalde, Volkswagenen Taigo berria urte bukaeran iritsiko da merkatura. Landabenek serie bat ekoitziko du iraileko azken astetik. Horretaz gain, Jone Belarra ministro izatera iristen den Nafarroako lehen emakumea izan da. Pedro Sánchez harro dago Europar Batasunean emakume gehien dituen 2. gobernua izateaz. Horretaz aparte, ardoi industrialdeak beste bultzada bat emango du hurrengo hilabeteetan. VDR-ek 20.000 metro karratuko proiektu bat sustatu du, eta dagoeneko 3 jatetxe eta automoziorako, altzarietarako eta etxerako lokalak jartzea aurre ikusita dago. Horretaz gain, Iruñan 421.000 euro emango dira komertzio lokala babesteko. Eta azkenik, Ogasunak apirilaren 9tik aurrera bidaliko ditu 2020ko PFZ-aren kartak. Diario de Navarraren arabera, Nafarroan aste santuan ospitaleratu direnen mailarik altuena daukagu urtarriletik. Azken egunean, 16 ospitaleratze izan dira, 2 hilabeteko kopururik handiena. Bestalde, osasun sailak txertoak jarriko ditu aste santu osoan, eta apiriletik aurrera erritmoa handitu egingo da dosi gehiago iristen direnean. Jone Belarra, Nafar politikaria eskubide sozialetako ministro bihurtu da. Pablo Iglesias atera ondoren gobernuan egon den aldaketa bakarra izan delarik. Gainera, osasuna sadarren bisita gidatuak antolatzeko lanean ari da. 2 asteren buruan taldeak sartzea espero du klubak. Horretaz gain, merkataritza bonuen kanpaina berria egingo da Iruñan. 20 euro bakoitzeko, udalak 6 euro emango ditu. Bestalde, garari dagokionez, azalak dio Tapiak berme faltsuak eman zizkiola ganberari Euskaltelen errotzeari buruz. Orduan esan zuen estatutuetan jasota zegoela, eta orain esan du ez duela balio EEP-ren kasuan. Bestalde,
Juntzen abstentzioak berriz ere zapuztu du Pere Aragonesen inbestidura. Horretaz gain, Gararen arabera, asteotan izandako kutsatze kopuruaren gorakadaren ondorioz, ospitaletan ere gora egin du presioak azken 10 egunetan, 111 gaixo gehiago daudelarik. Bestetik, MásMóvilek merkaturatutako EEP-aren ondorioz, Euskaltel 670 milioi inguru handituko dela kalkulatzen da, 2019ko ekainean kapitalizatutakoari dagokionez. Lakuak atzo esan zuen ia 1000 eskaera daudela torturaren edo estatuko beste indarkeria bide batzuen biktimatzat onartzeko, 1978tik 1979 bitartean. Azkenik, Euskal Selekzioak, Argentinak, Nigeriak eta Venezuelak Basque Country International Women's Cup jokatuko dute apirilaren 8tik apirilaren 11 bitartean. Azkenik, berriari dagokionez, azalak dio etxegabe bat hil dela Bilbon, hirian hilabete honetan zendu den bigarrena delarik. Beste bi plataformak adierazi du emakume bat dela hildakoa, eta hilaren 19an hiltzela. Bestalde, hizkuntza eskubideak urratzeagatik eginiko kexak 76,7 ugaritu dira urte batean. Hizkuntza eskubideen behatokiak Euskal Herri osoko erakundeen gaineko 1289 intzidentzia jaso zituen iaz. Horretaz gain, Mexikok Amerikako estatu batuei migrazio auzian inbertsio handiagoa eskatu diela dio berriak. Tentsioa handitzen ari da migratzaileen pasabidea diren herrialdeetan. Bestetik, Sagarduik adierazi du Osakidetzak heldu zaizkien txertoen 99% jarri dituela. Eusko Jaurlaritzak gune handi gehiago erabiliko ditu txertaketa prozesua azkartzeko. Azkenik, berriak dio futboleko Euskal Selekzioak nazioarteko txapelketa bat jokatuko duela. Emakumeen taldeak Nigeria, Argentina eta Venezuela izango ditu aurkari, datorren astean Euskal Herrian. Ikus dezagun orain gaurko, osteguneko eta ostiraleko eguraldia. Gaur ez dugu aldaketarik espero, temperatura altuak izango dira hizpide. Zerua hodei gutxirekin egongo da, erdi mailako hodeien eta goi hodeien tarte hodeitsuekin. Horretaz gain, hauts gandua ere izango dugu. Beraz, une batzuetan zerua lausotuta ikusiko da. Hego-ekialdeko haizeak tarteka enbarazu egingo du, batez ere goizean eta egun amaieran. Temperatura altuekin jarraituko dugu urte sasoi honetarako. Ostegunean, hodeiak ugaritu egingo dira denean. Batez ere erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak izango ditugu, eta bereziki ugariak izango dira arratsaldean eta gauean. Orduan, baliteke tanta batzuk edo zaparrada isolaturen bat botatzea barnealdean. Hego-ekialdeko haizeak indarra galduko du. Temperatura maksimoak apur bat jaitsi egingo dira, baina orokorrean 20 eta 25 gradu inguruko balioak espero ditugu. Azkenik, ostiralean azpimarragarriena temperaturaren jaitsiera izango da. Goizean haizea iparraldetik finkatuko da eta eguneko temperatura pixkanaka jaisten joango da. Jaitsiera handiagoa izango da kostaldean. Zerua hodeitsu egongo da eta ez da baztertzen tanta batzuk edo zaparrada isolaturen bat botatzea egunaren lehen partean barnealdeko zenbait lekutan. Hala ere, ordurik gehienetan ateri egongo da. Kaixo, egunon, gaurkoan Fermin Artolarekin gaude, Zaporeak elkarteko kidea. Kaixo, Fermin, nola zaude? Egunon, zemoz. Mila esker oso ondo eta mila esker etortzeagatik, zure denbora eskaintzeagatik. Zera, Fermin, elkarrizketa honen zergatia, zera da, Zaporeak elkarteak apirilaren 10ean esne bilketa bat egingo duela Nafarroan, ezta? Honekin hasi baino lehen, gero azalduko diguzu zertan datzan esne bilketa honek, jakin nahiko nuke eta ikusleok jakiteko zer den Zaporeak elkartea. Noiz, nola eta zergatik sortu zen, ezta? Bueno, Zaporeak elkartea sortu zen Donostiako zera auzo batean, Intxaurrondon. Orain dela, ez dakit hori, zera urte jartzea agian komplikatu xamarra da, baina hasiera batean orain dela 9 bat urte da horrela, Etiopiara egin zuten bidai bat, eta han antolatu zuten horako konserbak egiteko tokia eta hortik abiatuta edo, haiek Intxaurrondon bat zuten horako gastronomia taldea, eta jarraitu zuten horrelako lanak eta egiten, eta momentu batean Siriako gerran eztanda egin zenean, eta zera errefuxiatuak pila eta pila handik atera zirenean Turkian barrena, Greziako uhartetara iristen hasi zirenean,
itxasalbanduko kide batzuk eskatu zieten zera Intxaurrondoko hauei laguntza eskatu zieten han bertan zeuden lanean ari ziren edo pixka bat otorduak edo prestatzeko. Asmo horrekin ara joan ziren, Jios uhartera joan ziren, eta han ikusita zegiro zegoen, pentsatu zuten bakarrik itxasalbamenduko prestatu beharrean, olako sukaldetxo bat montatuko zutela, handi pasatzen ari ziren errefuxiatu emateko. Hor egon ziren hilabete batzuk, gero arazo legal batzuk zirela eta azkenean Atenasa joan, Atenasen beste sukalde batean aritu ziren, eta azkenean Lesbosen errefuxiatuak gero eta gehiago zirela eta azkenean erabaki zenan antolatzea olako sukalde, esango nuke hasi profesionala edo. Eta horrea Lesbosen sukaldeak badarama, esango nuke nik iaia 2 urte. Hor finkatuta, ez? Finkatuta, bai. Egia esan da Lesboseko arazoa, bihurtu zen Europan zegoen agian arazorik, errefuxiatuak arazorik larriena. Adibidez, iaz 2020ko otsaila, martxo, apirila aldean edo, 22.000 errefuxiatu zeuden, hau da Europan zegoen eremurik, errefuxiatu eremurik handiena edo. Eta Zaporeak elkartea saiatzen zen behintzat olako otordu duina prestatzen. Greziako gobernuak egiten bazuen hori olako janari edo banatzeko sistema bat, catering moduan, baina esaten duten ez dut nik epaituko, ez zela oso kalitate handikoa edo, eta Zaporeak bazuen lotura han justu Moriako eremuan zegoen klinika batekin, Ketrinosekoekin, eta horien bidez, pixkat olako behar berezia, gaixotasunengatik, edo berezia zuten pertsonei, olako otordu, guk esango nuke, orekatua edo duina emateko. Garai hartan, eta gaur egunean ere, ematen ziren egunean 2.000 otordu, izaten dira olako, esango nuke nahiko konpensatua, eta gero horretaz aparte fruta eta ogia. Beraz, Zaporeak elkartearen lana janarian zentratzen da, ez? Hoxe da. Sukaldariak dira, bertan zaudeten kideak, sukaldariak zarete, esperientziarik zeneukaten, ez dauka... Ez, ni adibidez, ni era joan itzenean, ni hori voluntario gisa, pronto eta orduan tokatzen zaizuna. Tipulak zuritu behar dituzula, esaten dizutena egiten duzula. Egia esan da, hasieratik beti egon da sukaldari profesional bat dena bideratzen zuena. Lehenengo urtea edo urte eta gehiagotan, beti zegoen hemengo sukaldari bat, baina orain azken momentuan sukaldean aritzen direnak, lanean aritzen direnak, dira justu bi errefuxiatu dira orain pixka bat, ardura hartu dutenak, eta horretaz aparte, Zaporeak hilero bialtzen du olako 3-4 lagun han egoteko, orain konfinamendu, esango nuke pandemia dela eta, ezak ezer, pixka bat komplikatuagoa da, jendeak hori PCR eraman behar duela egina, gero han naiz eta PCR eraman da izan, bada ezpadare egiten da astebeteko isolamendu edo delakoa, hau azkenan da, orain bada COVID-an, baina gutxienez hemendik ez eramateagatik. Eta baina, hilero dena den, joaten da taldetxo bat eta egoten da. Eta horretaz aparte, hango sukaldean errefuxiatu, nik esango nuke, 10 bat lagun edo badira, lanean ere bai. Eta bertako hemengo voluntarioak zenbat denbora ematen dute bertan? Hilabetero aldatu egiten dira, esaten didazu, edo ez dauka zergatik hilabetero izan dira? Gutxi gora bera, lehen oso zehatza zen. Txandetan egiten dana, lehen, zera, pandemia baino lehenago, txandak oso garbiak ziren, 3 asteko txandak ziren. Orain bihurtu dira 4 astekoak, eta gainera, egoera ikusita, ezin da gehiegi zehaztu egun bat joateko, egun bat itzultzeko, markatzen dolako. Tartean, hau da, konfinamenduaren hilabeteetan, erabaki zuen, Zaporeak berak erabaki zuen, ez bidaltzea inor, orduan. Ara joan zen, azken errefuxiatu izango zen martxoaren hasieran, lehengo urteko martxoan zen, eta gero ekaina bukaera arte, uztaila hasiera arte, etzen inor gehiago joan. Beste gauzan artean,
garai hartan Lesbosen COVID-ik etzegolako, eta hemen bai, orduan, baina bero ja berriro heldu zitzaion zerari, eta bai, jendea berriro hilero joaten da, txandaka. Bale, Fermin, orain badakigula Zaporeak elkartea zer den, guazen hitz egitera, apirilaren 10ean Nafarroan egingo duzuen esne bilketari buruz. Zer esan aldi guzu horri buruz, zertan datza? Begira, guk hori lehen aipatu den bezala, berez, egunero 2000 otordu edo ematez aparte, orain refuxiatuak lehen Morian zauden, eta zutearen ondoren, orain guztiak Karatepe, justu kostaldean bertan dagoen beste, mugitu behar izan dira. Ere mutxa horretan daude, eta ikusi zen behar bereziak, elikaduran aldetik behar bereziak zirela, momentu honetan 7.500 pertsona daude eremu horretan, eta hasieran egin genuen izan zen 2000 otordu horietaz aparte, hilabetean behin, janari lehorra edo, guk esaten janari lehorra, banatzea, hau da, arroza egin gabe, haien modura edo egiteko, askotan ere, haien beharra dituzte, haien estiloan edo egiteko. Baina elikadura aldetik gabezi batzuk nabarmenak ziren, eta orduan egin zen olako, pentsatu zen alegin berezi bat egitea. Eta orduan astero, hasi zen orain dela hilabete pare bat, hasi zen banatzen astero esnea eta fruta. Fruta aparte, han refuxiatuak duten diruarekin edo normalean elementu horiek haientzat iaia luxuzkoak dira. Haiek nahiago izaten dute erosi, erabiliko dituzten arroza eta olako gauzak, eta orduan falta zaien normalean edo esnea eta edo esneak ematen aldiena edo frutak ematen aldiena. Beraz egin da olako kanpainatxo bat, 15ean behin edo, probintziaka, orduan hori dela 3 bat astero egin zen Gipuzkoan, lehengo asteburuan egin zen Araban, apirilaren 10ean egin da hemen, eta hortik 15 egunetara Bizkaian, eta horako bultzada bat esnea biltzeko, dirua biltzeko, esnea eramateko, eta gutxienez ziurtatu nahi da hurrengo 3 hilabetetan esnea han banatuko dela. Kalkulatzen dugu banaketa bakoitzan 5.500 litro edo banatzen dugula, jakina horrek suposatzen aurrekontu ikaragarria, Zaporeak ez duena, eta orduan ahalegin horretan, pixkat denok inplikatzeko edo, guri dagokiguna kasu honetan datorren apirilaren 10ean, Nafarroako zenbait tokitan, Iruñerrian eta Iruñetik kanpore herri desentetan, egingo da hori, gutxi gora bera goizeko 10etatik atxaldeko 8 arte, toki desberdinetan, eta, pixka bat idila egiteko Gipuzkoan egindakoan, 30.000 litro, baina zertxo bai gehiago... Osea, da zuzenean esnea ematea edo hori erosteko dirua ematea? Bi elementu da, alde batetik esnea, zuzenean, eta gero horretaz aparte dirua jasoko da beste gauzon artean esne hori bidaltzeko. Hau da, azkenean, karo, bidalera, kamioia edo trailerra edo... Bai, ulertu izut esne hori zuzenean, erosteko... Orain arte han erosten da. Orain bidaliko da. Eta orain bidaliko da hemendik. Nik usteia, agian lehenengo trailerra, zera, Gipuzkoan hartutakoaren bidean egongo dela, eta hori suposatzen da, gero trailerrak beteala eramango ditugula. Ega hemen suerte dugun eta egiten dugun olako, ez dakit horren besterako iritsiko garen, baina bueno. Eta, ez dira, Fermin, ikusleek jakiteko nola, apirilaren 10ean, Nafarroan egingo duzue, baina zein tokitan, espezifikoki, eta nola kolaboratu aldute? Lehenengo, Iruñan konkretoki eginen da gu geuk errotxapean dugun biltegitxoan, hori da Bernardino Tirapu zeharkalean dagoen horretan, gehi 3 supermerkatutan, bata zera Tafalla kalean, bestea Iturraman lehen zineak ziren horretan, Inigo Arista kalean, Donibaneko Oliba monasterioan, eta gero Antsoainen, justu Antsoain eta Errotxapea parean dagoen, Tomas Burki dagoen lehen uste dut Neto zena edo horretan bilduko da. Hortaz aparte, dira Uarten bilduko da, Lizarran, non gehiago,
Txaurin, Altsasun ere, Tafallan, Altsasun, Arbizun, dena den, zaren bidez eta pasatuko dugu, datorren astetik aurrera pasatuko dugu, zehatz-mehatz, non, ordutegiak eta dena. Baina esango nuke momentu honetan agian egongo direla, 15-20 gune biltzeko. Ez dago aitzakiarik, beraz. Ez dago aitzakiarik, ez nirateko. Gaia oso horreza, nik uste oso horreza emate duzula paketetxo bat. Bai. Adibidezean, dagoeneko beste bi tokitan, tokatzen zaio justu oporrak diren garaian, edo, eskolen, eta bi tokitan egin izan da, edo egingo da, edo adibidez, atzo jaso genuen Paezieganda ikastolak bildutakoa, 2.200 litro, kopuruko azkorra, eta gaur bukatuko dute biltzen Iturrama institutuan, eta orduan, horiek pixka bat lehenago egin dute, tartean oporretan errepatzen ditulako, baina... Beraz, harrera ona izan du ekimen honek. Izango genuke, ea honetan ematen diogun bultzada, eta... eta gurean hori apirilaren 10ean hori buru belarri jartzen garen eta gure biltegia goraino jartzen dugu. Espero dugu baiet. Eta zera, Fermin, ekimen honetaz gain, Zaporeak elkartearekin kolaboratzeko zer modu daude? Horren ikusleren batek galdetzen ari badio bere buruari, nola lagun dezaket Zaporeak elkartea, ezta? Badira, era desberdinak. Betikoa eta zera da, hor badira kontu batzuk, kontu horiek, dirua utzita, baina lan egiteko gogoa duena, badu bi posibilitatea, adibidez hemen, badugu taldetxo bat, Zaporeak Nafarroan, eta jakina, orain egoera honekin gauzak ez dira lehen ziren bezalakoak edo, baina importantea da, ez behinka, olako bilketa egiten dugula, edo ezakizeren zerbaiten aldeko kanpainak egiten ditugula, badugu taldetxo bat, eta horretan informazio banatzen dugu, eta adibidez, kasu honetan, voluntarioak behar direla toki egiteko, eta gurekin kontaktuan jarri, oso horreza da, adibidez, zaporeak.eu webgunean hor bat dira kontaktatzeko tokia. Eta horretaz aparte, baita ere, justu hor bada horri bat betetzeko, baten batek gogoa baldin badu, Lesbosera joateko. Han emateko lau aste horiek edo, datuak jarri, eta bakoitza pixkatza saltzen duzen nolako habilidadeak dituen, oso importantea ara joaten zenean, gidatzea, ez dakizea, inglesa baldin badakizu, ez dakizea, datu horiek guztiak jarri, eta gero bada holako zerrenda moduko zerbait, eta duzun disponibilitateen araberan erresago edo zailagoa da, baina badira hori badago edo zuzenean voluntarioa han izan, Lesbosen izan, edo voluntario hori egin daitekela hementxe bertan. Zu bertan egon zara, Fermin, esparru horitan? Bai, ni izan nintzen nahi zuzen, ni izan nintzen justu lehen urtean, martxoaren lehenean nintzen zen azkena. Eta hor, ni joan nintzen 3 astetarako, eta azkenean 4 hilabete egon nintzen. Konfinamendu guztian harrapatu nintzen. Bai, begira, horren arira, baietz esan didazunez, Fermin, galdetu nahi dizut, askotan hitz egiten dugu ez da, hemen bizi garenok, bizitzan bat daukagonok, burbuia antzeko batean bizi garela, ez dugulako azkenean beste gauzarik ezagutzen, ez? Zu bertan egon zarenik, miseria ezagutu duzula, ez, bertako jendeak daukan miseria, zer suposatu du zure bizitzan? Aldaketa vitalik izan duzu horren arira, edo... Egia esan da harrapatu nindu ni, nire kasuan, jubilatu berria, eta zerbait baldin manuen zen denbora, eta horrek esan, behira, horretarako, nire asmoa hasieran zen 3 aste, egia esan da lehenengo flash ara iristen zarenean, eta ikusten zenuenean, han 100 pertsona, egia esan da, noraezean, han errepidean gora bera, gainera, zire batean beti pensatzen dut, hau dira, demoraldi motzerako haiek ere dauden zera esparru batean, baina esparrua benetan oso latza zen. Kasua, garai hartan, oraindikan zutea baino lehenago, Morian beti izaten genuen, bazen justu 1.500 personentzat urriturri bat. Egoera, higienikoak, osasun egoera eta oso latza zen. Beraz, poliki-poliki, ez dakit egokitu edo egiten zara baina, baina lehenengo inpaktua bintzat oso potentea dela. Eta hori zalantzan jartzen duzu batzutan gure Europa zibilizatu honetatik zer den eskaintzen edo zer ematen duguna.
Baina, bueno, hori da, azkenean, Europako bazterretan montatzen ditugu horlako esparruak, handik ezin dira atera, guk ez ditugu ikusten. Eta orduan, Europarrok oso edo lasaiago bizi gaitezke, noizbehinka, izaten da horlako berriren bat, iristen zaigu, esatugu zelatza parte hartzen dugu eta bar, egia esan da gure bizitzak ere aurrera egin behar du. Baina, han egon ondoren egia izan da, ez dakit, implikatzen zara gehiago, edo interesa handiago duzu gertatzen denaz, ez dakit jakiteko. Gero egia esan da, ni 4 hilabetez egon da, ezagutu honen jende gehiago, eta oraindik mantentzen dituzu harremanak hangoekin. Baina, ideia bat egiteko, eremu esparru berria, iaia esango nuke konzentrazio esparru berri horretan berriago izan behar zena eta duinago izan behar zena berez agian Moriako, baina latzagoa da. Eta orduan, adibidez gobernuak erabaki duena izan da debekatzea. Erakunde guztiek debekatuta dute, irudiak ateratzea, grabatzea, beraz, garbi dago. Ez dugu ikusten, ez da ezer gertatzen, egun ziren Europako parlamentuko zenbait kide edo, eta oso bizita izan zen, zeharo bideratua eta gidatua esparruko atal batzuk eta ikusteko, eta gero prentsari ere bakar-bakarik erakutsi zioten, nahi zituzten txokoak edo, baina ez benetako realitatea. Orduan, gure elkarte txiki hauek ezin dute ezer konpondu, guk ezin dugu ezer konpondu. Konpondu behar duen edo egoera bideratu behar dutenak edo dira benetan gobernuak oso botere dutenak. Guk agian egin dezakeguna da gure gobernuei edo eskatu edo exigitu benetan hori bideratzen hastea. Ez dago inolako eskubiderik errefuxiatu, milaka eta milaka errefuxiatu han izatea, eta berdin zait Lesbosen baldin badaude, Kanarietan baldin badaude, edo ez dakit non baldin badaude. Orain dela, esango nuke nik 61 urte edo 70 urte, hemendik atera ziren milaka eta milaka pertsona eta joan ziren Europan barrena edo Ameriketara, edo lehengo mendeko 60etan Espainiatik ere 100 edo milaka pertsona joan ziren lanera beste tokitara, eta nik esango nuke alde hortatik migrazioa, refuxiatuen mundua edo, beti historian barrena beti gertatu izan den zerbait, eta horrela garatu direla gizarteak. Orduan, muga jartzea mugimenduei momentu honetan, latza eta bordizkeria izatez aparte ez du zentzurik. Jendeak azkenean normalaren bezala hobeki bizi nahi du, eta bere herrialdetan arriskoan baldin badaude alde eginen dute, eta guk gauza bera egingo genuke. Eta zera, Fermin, bukatzen joateko beti elkarrizketatuei elkarrizketaren azkeneko partean airera botatako mezu bat emateko espazioa ematen diegu, beraz, orain daukazu aukera ikuslei eman nahi diezun mezuren bat emateko. Nuen holakorik espero, baina bi gauza. Alde batetik, eta hurbilena duguna, jakina, apirilaren 10ean parte hartzea, esnea eta ematea izango den tokitan. Sare sozialetan egon da informazioa, ez da bai? Banatuko den informazioekin eta bigarrena jakina, hau da, errefuxiatuen arazoa, gu geu denok zerbait egin dezakegula, eta hau da, gure inguruan, edo gure inguruan daudenekin komentatu, gehi gure gobernuetan edo daudenei eskatzea benetan hori bideratzen hasteko. Gainera gutxirekin asko lagundu alda, ez da guztien artean egiten badugu, gainera bakoitzak gutxi... Hala da, oso gutxi batekin denok gutxi hori egiten badingu azkenean asko izaten da. Eta hori, espero dugu ikusleok ere animatzea Zaporeak elkartearekin kolaboratzea, lehen esan duzu era askotan kolaboratu aldela, diruarekin, kolaborazio zuzenarekin, beraz ikusleak animatzen ditugu kolaboratzera. Fermin, mila esker elkarrizketa honengatik, mila esker zure denborarengatik, eta munduko sorte guztia opa dizuegu zuen ekimenarekin. Mila esker zuegi, zera harrelagatik. Plazer bat izan da. Bakizue, Zaporeak elkarteak errefuxiatuei laguntzen die. Bai, eta oraingoan Lesbosen daudenentzat badakizue zer bildu nahi duten? Esnea, baina ez edozein esne. Esne osoa. Eta oraingoan Nafarroaren txandala. Aizue, apirilaren 10ean da esne honen bilketa. Zenbat lagundu daiteken keinu txiki batekin, ez da? Bai. Gora, Zaporea! Gora!
Ikus ditzagun orain Iruñerriko albisteak. Eguesi dagokionez, Eguesibarko bi kirol klubek, Alaia Valle de Hues Ritmika klubak eta Lakarri Eguesibarko arko eskolak emaitza onak lortu dituzte, haien artean 2 urrezko domina. Beste alde batetik, pasaden martxoaren 26an, ostiralean, Eguesibarko udaletxeko osoko bilkuren aretoan urteroko kirol gala egin zen. Julian Antxundia Korrea kirol zinegotziak eta Miguel Ángel Pozueta Nafarroako Kirol Institutoko zuzendari kudeatzaileak zuzendu zuten gala hau. Gala, kirol zinegotziaren hitzaldi labur batekin hasi zen, eta kirolarien lana eskertu zuten, bereziki pasa dugun urte zail honetan. Horretaz gain, Alfonso Serrano Reinaldos kirolaria Eguesibarko ospearen galerian sartu eginda. Eguesibarrean bizi da, urte asko daramatza atletismoaren munduan eta azalera eta distantzia guztietan lehiatu eginda. Beste alde batetik, jolasak, tailerrak eta hainbat jarduera, aisialdi osasungarria eta bizikidetzaren sustapena ardatz hartuta egingo dira Eguesibarrean. Izen emate bakar batekin, Iruieko ostiral guztietako jarduerak izango dituzu. Jarduerak familiendango arreta zentroan eta Sarrigurengo kale eta plazetan burutu egingo dira. Higiene eta prebentzio gomendioak jarraituta eta COVID-aren inguruko neurriak ere errespetatuta. Ostiraletan, arratsaldeko 4:30 arratsaldeko 6:30 egingo dira, 6 urtetik 12 urterako aurrentzat. Izena emateko, familien arretarako zentrora deitu behar da, 948 1656 zenbakira, apirilaren 6tik 13. Pertsona baino plaza gehiago egonez gero, plazen zozketa eginen da eta familiei jakinaraziko zaie apirilaren 14an eta apirilaren 15ean. Iruñeko udalak abian jarri du Pamplonap, Gora Iruñeko negozioak, deskontu bonuen beste edizio bat. Parte hartu nahi duten saltoki, ostalaritza negozio eta zerbitzu establezimenduei zuzendutako atxikitzepea irekitzarekin batera. Gaurtik aurrera, martxoak 31 atxikitzen ahalko dira, apirilaren 13 arte. Egun hori, epearen barne ere dagoelarik. Ondoren, udalak establezimendu guztien baldintzak betetzen dituztela berrikusi eta kanpainarekin bat egin duten negozioen zerrenda osoa argitaratu egingo du. Aurreikusita dago, apirilaren 2. bonuak salgai jartzea, Pamplona webgunean eta doako telefono baten bidez ere. Kanpainak maiatzaren 31 arte iraungo du, edo edizionetako bonuak agortu arte. Atzokoan parlamentuan egon ginen, aste santu honek COVID-aren egoera orokorrarekiko daukan garrantziari buruz galdezka. Euskal Herria Bildu Nafarroan oso kezkatuta gaude egoeragatik eta horregatik hemen parlamentua saiatzen gara ahalik eta eraginkorren egiten Nafarroako gobernuko ekimenak. Hortaz, agerikoa da neurri pandemiari aurre egiteko neurriak hartzen direnean eta nonbait askatasuna murrizten denean eta hainbat eragile eta ekimen ekonomikoei eragin egiten dienean nahita nahiezkoa da ongi argitzea zergatikan eta ze datuetan sostengatzen diren horrelako neurriak eta hori adibidez ostalaritzak ozenki esaten du nola falta zaion, hau da ikustea eta demostratzea ze datu daude horrelako neurriak zehazteko eta hainbat arlotan. Horregatik guztiangatik guk EH Bildun uste dugu erabaki teknikoak behar direla izan, hau da medikuek eta pandemiaren inguruan jakintza daukatenek hartu beharreko neurria, baina Nafarroko gobernuak horrelako erabakiak hartuz gero gardentasuna eskatu behar zaio eta ahalik eta informazio gehien ematea hain zuzen ere badaramagulako jadanik urte bat eta garrantzitsua da ikaspenak ateratzea egoerak larriak baitira. Bueno, bolada txarrean gaude momentu honetan, azken aste terdian gorakada handia gertatzen ari da Nafarroan, eta horregatik ez dugu espero, behintzat hurrengo egun gutxietan bolada hau gelditzea eta kurba nolabait jeisten hastea. Zergatik, neurri berriak ez direlako ezarriko gutxienez bihar edo etzir arte. Horregatik, zein izango den egoera, aste santua pasatu ondoren, ez dugu uste hori hobekuntza handirik egongo denik hurrengo egunetan, baina bai espero dugu Nafarroako gobernuak jarritako neurri berriekin barkatu eta
txertoen kanpainarekin, txertoetan aurrera egiten dugun enean, bai espero dugu emaitza hobeak edukitzea, hemendik ez dakit, 10-14 egunetara. Bitartean, eta ondoren ere bai, noski funtsezkoa da, hainbestetan aipatu ditugu neurriak mantentzen jarraitzea, distantziak, maskarillak, garbitasuna eta bar. Bueno, horri erantzuna Nafarroako gobernuak dauzka, zeren berak dauka Instituto Salud Publikako datu guztiak, eta hor izan behar dira jakintza dutenek eta erabakite tekniko bat. Hala eta guztiz ere, gerikoa da nola txertoetan kokatu dugun gure etorkizuna eta egoera honi aurre egitearen beharra. Eta horregatik, kezkatuak gaude, ikusterakoan nola txertoen plangintza betetzen ari ez den. Hain zuzen ere gogoratuko dugu nola hasieran esaten zen 170 txertatuak egongo dira uda baino lehen, orain da hori zalantzan jartzen da, eta azkenekotan entzun genuen Etxibite presidentari esanez nola udaren geroztik izango zen portzentai hori. Hau dela eta txertoen arabera izango da, nik ikuste dut etorkizun hurbila, baina bai irakaspenak atera behar ditugu aurrekoan sortutako eta egindako akatsetatik. Udan akats bat izan zen deseskalada hori hain azkar egitea, eta gero agerikoa da nola irakaspen haunitz ateratzen aldirela daukagun eskarmentua baliatu. Bueno, esan dudan moduan, azken egun hauetan ari da Nafarroko gobernuan neurriak zorrozten, eta honekin batera espero dugu ez batean, ez egun hauetan bertan, baina bai laizter urrengo egun eta asteetan kasu kopurua jeistea eta egoera hobetzea. Baina esaten dudan bezala, ez dugu uste, bapateko kontua izango denik, baizik eta laizter, baina bai 10 egun edo 2 asteetan gertatuko den zerbait izatea. Bueno, badakigu azte santuan, lehenik eta bai, dira jai egunak, nun normalean jendartea aprobetsatzen duen familiakin egoteko, bidaiak egiteko, da mugikortasuna areagotzeko, hau da kontaktuak eta infekzioak ematen aldiren guneetan aritzeko, eta horregatik arriskutsua da, ohiko aste santu baten planteamendua aurrera eramatea, eta horregatik uste dugu Nafarroko gobernuak iragarri egin dituela horrelako neurri berresiak eta murriztatzaileak, ez? Hain zuzen ere, adibidez Eguberritan gertatutakoari jarraiki eta nola txertoak behar bezala ez dauzkagun, ez diren heltzenari, egia zen laugarren olatu bat ekiditzeko neurriak planteatu ditu. Guk Euskal Herria Bildu Nafarroan eta talde parlamentuariak uste dugu hau erabaki teknikoak behar direla izan, baina bai, Nafarroa gobernuari berriz ere izan, oinarri teknikoak dituzten neurriak badin badira, txosten horiek publikatu, iragarri behar dituzte, zuzen ere kaltetu pila goten aldirelako, eta jakinda baita ere nola badauden sektore ekonomiko batzu larritasun handiarekin, ari direla aurpegiratzen pandemia hau. Bueno, aste santua normalean eta urtero, garai berezia da, bai oporrengatik eskoletan edo unibertsitatetan, edo oporrengatik orokorrean, bakarrik 5 egun hauetan, baizik eta Nafarroan egun gehiago izaten dira askotan bigarren astean, eta argi eduki behar dugu aurten, aste santu berezia izan behar dela, urte berezia edukitzen ari garen bezala, orduan murrizketa gehiago eduki behar ditugula gure jarreran, kontu zibili behar dugu, distantziak mantendu, maskaria beti jarri, garbitasuna, betikoa, nolabait, eta argi eduki behar dugu, aste santu berezia, ezberdina izan behar dela, eta prest egon behar dugu, esfortzu txiki hau egiteko, bitartean, txertoak iristen ari dira, jartzen ari dira,
espero dezagun, azken esfortzua egiten egotea, eta ziur gaude merezi izango duela, alde horretatik, azken esfortzua nolabait eskatzen ari gara. Bueno, guk uste dugu pandemia den arlo nagusiena eta garrantzitsuena eta tristena eta arriskutsuena osasun kontuetan dagoela eta nola hainbat eta hainbat lagun ezin izango diote pandemia honi aurre egin, beretan bere gorputzean eta bere buruan jaso egin dutelakoz COVID honen eragin zuzena. Hala guztiz ere baita ere politikoki aztertu behar da ze eragin ekonomikoak izaten aldiren eta hortaz Euskal Herria Bildu Nafarroan uste dugu errekurtso publikoak oso ongi neurtu behar direla eta horregatik eskatu dugu agerraldi bat Nafarroko gobernuak esplikatu dezan zergatikan interventorearen iritzearen aurka hau denasa bezalako enpresa bati 5 milioi euro gehiago ordaindu dizkion. Uste dugu hainbat eta hainbat pertsonek publikotasunaren beharra eta bermea beharko dutela eta horregatik eskatu behar diogu eta exigitu behar diogu Nafarroako gobernuari benetan errekurtsoak behar diren tokietara, etxe bizitzako arazoak dauzkatene, beharretara, enpleguaren mesedetara, autonomoen mesedetara, kultura arloaren mesedetara, ostalaritzaren mesedetara, laguntzak suertatu behar dira eta horrelako multzo zabal horretan oso zalantzan jartzen dugu lehentasuna eman behar zaionik hau denasa bezalako enpresa bati nun berez eregina den autopista kudeatu batez ere txosten bat egon badagoelako nun esaten den 5 milioi euro horiek ordaindu behar ez direla. Horregatik agerraldi bat eskatu dugu eta esplikazioak eman beharko ditu Nafarroko gobernuko buruak. Bueno, Patxi Zamoraren kaleratze ideologikoaz hitz egitea gustatuko litzaidake. Geroa bain esan dugu behin baino gehiagotan hasieratik oso susmagarria zela kaleratze hori eta ez genuela ulertzen, ez genuela konpartitzen, eta azken egun hauetan ikusi den bezala, Nafarroako gobernuak EAJ-ko senatari bati egindako erantzunean ikusi den bezala, kaleratze ideologikoa izan zen, eta guk hau noski guzti honen kontra gaude, hau esan dugu behin eta berriz, eta senatuan galdera bat egin diogu Espainiako gobernuari, ikusteko edo jakiteko neurriren bat hartu behar duen honen kontra. Guk pentsatzen dugu zalantzari gabe Espainiako gobernuak Zamora jaunari bere eskubideak itzuli behar dizkiola ahalik eta azkarren eta hortan presio politikoa egiten jarraituko dugu. Hau izan da guztia gaurkoz. Mila esker hor egoteagatik eta zubi ona pasa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.